Begira zer hotz duen. Azkeniko negua oso hotza izan da. Pepak 15 egun egin zituen eskolara joan gabe. Harrapatu zuen hotz gaizto baten erruz. Aitak ereotza harrapatu zuen eta belarriek ziztu egiten zioten. Kilkerrez beteta, balitu bezala. Kri, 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 kri. Peparen ikasgelan, denek izan zuten otzeria, baita andeneinoak ere. Ez dago inor? Orain, negua joan da. Udaberria hasi da eta lehenengo loreak ernetzen hasiak dira. Jendea, irribarretzuago bihurtzen gara. Yupi! Baina Peparen aita oraindik ez da erabat sendatu. Aize hotza barreneraino sartu zitzaion belarrietan eta ia gorturik utzi zuen. Fiu! Hotz eta zarata indartzuak baizik ez dituen txuten orain. Kamioien turuta, trumoiak edo fabrikako tutua adibidez. Ua, ua, truck, brum, brum, brum. Baina, lehen entzuten zituen hotz guztiak, berriro entzun nahi lituzke, baita ahulak ere. Mua! Mia! Zzzz! Baita? Ahulenak ere. Horregatik, joan da, otorrinolaringologo izeneko sendagile bat ikustera. Aber, aber, nola daukazu belarriak. Peparen aita berehala sendatuko da. Eta orain gogoratu baizik egiten ez dituenak ongi entzungo ditu berriro. Ding dong, krak, klink. Ring. Eta ipuin polit hau, bukatu da, begira zer hotz duen.